paskerrak eman, ez, Iñaki Erriolari sailburuari, bueno, bisita egiteagatik, eta ikusi dugu ba, zer nolako egoran daukagun, bueno, gaur egun, tratamentu plantak, ez, Gipuzkoan. Eta ikusirik nola dauden, eta gainera, hemendik egun batzu, egun gutxita, hasiko gara ja, zahorra tratatzen, balorizazio energetikoko plantan, probetan orain dikan, baina gure ustez martxoako ja bugetuta egongo dira probak, eta bueno, gure zabor guztiak Gipuzkoan ja tratatzeko almena izango dugu epe horretan, ez? Taldeotatik esan baita ere, ba, bueno, Gipuzkoako zabortegiak itxiko ditugula erabat, ez ditugula beharko, eta baita ere ez dugula zaborrik Gipuzkoatik kanpo bialduko, ez? Esan dudan bezala, almena berreskuratuko dugu gure zaborra tratatzeko, eta aldeotatik esango nuke ba, albiste ona dela, eta esan bezala, ba, martxoan, eta bat, ba, berreskuratuko dugu almen hori. Zabortegiak atzera utziko ditugula Gipuzkoan esan duzu lehen, eta horren inguruko balorazioa egin duzu lehen, ez? Garrantzitsua. Bai, oso garrantzitsua da, ez? Kutsadura aldetik badakizu zabortegiak metanoa bereziki eta lixibiatuak botatzen dituztela, eta alde hortatik ba hori era bat alde batera ustea ezinbestekoa da klima aldaketari aurre egiteko, ez? Eta kasu honetan zer gertatuko da? Ba, gure isurketak askoz ere gutxiagoak izango direla, hemen sortuko den energia berriztagarria dela, hemen sortuko dena, 45.000 biztale etxe bizitzeko energia sortuko da hemen, eta esan bezala dena bai materialki edo bai energetikoki balorizatu egingo da hemen, ez? Eta aldotatik ba nik uste dut albeste oso ona dela, eta bueno, ez dakite era edo etapa edo aldaketa izugarri izango du Gipuzkoak. 6 milioi tona sortzen dira euskal autonomia erkidegoan, eta tona horietatik 1,1 milioi tona zaborrak urbanoak dira. Eta bueno, hori aurre egiteko helburua da tratamentu ona edukitzea, azkenean ondo botatzea kontenedoretan, bereiztu ondo, eta azkenean ba erreziklatuta. Eta hori lortzeko bueno, helburua daukagu gure plan autonomia erkidegoko planetan, eta helburuak gure ustez posibili izango da lortzea, eta datorren urteetan be plan berri bat jarriko dugu martxan. Osondo.